Pasaka da euskal joko bat, pilota joko bat. Euskal pilota hemen sortu da, eta lehenbiziko modalitatea izan da pasaka. Pasaka da trinketeko joko zaharrena. Da leheno, Frantzian gaindi eta Inglaterran eta anitz erresumetan, jokatzen bazen joko bat frantsesez jeu de pomme deitzen zena, edo bled, eta pasaka hortik heldu da. Eta jakin behar da, trinketeko jokoa, guai eskalduna da, baina lehen, pizkat zera Europa guztian zera jokatzen zen, antzerako zera leku batean, zera trinketen antzerakoa. Gero, iparraldean bereziki, uste dut, hegoaldean ere asko jokatu da baztaneko aldean, guai, laxua txiki dute, pizkat pasakeko jokoa badu pasakeko jokoa ekinan, baina plaza laxuan zera jokatzen da. Eta baziren, han pasakan zera azkarki jokatzen zen, eta han galdu da. Baina noai berrikitan, ezain ono aurten arte, gure xapelketan Elizondo talde batek zera parte hartzen zuen gure xapelketan. Hegoaldean jokatu da, eta desagertu da. Desagertu da beste joko bat, beste joko berri bat sortu da, pleka jokoa, gaur egun ezagutzen dugun pilota, eta lasoa, errebote eta pasaka, tipitu ziren, leku anitzetan galdu ziren, hemen iparraldean mantendu da, baina biziri dago eta gogoarekin eramateko hegoaldera berriz. Honetako bai, eta historia da. Pasaka, erraiten nuen bezala, gaztia eta ez jakin, eta esperientzia eta indarra eskaz edo ezin. Orduan da gehiago giro bat. Giro bat, zahar batzuk etorri ziren gure gana, eta nahizue pasakan jolastu, eta ze hori segitu behar da, eta die ohiturak ez dienak galdu behar. Eta gu hortan sartu ginen, eta gustatu, eta hortan ga. Tresnak, hemen duzu pixkat evoluzioa, eta aipatzen dugu pasakataz, baina ez da bakarrik pasaka zeren guante hauek gabe beste modalitateen tresnak ez ziren gehiago izango gurekin. Palak baztertuz, pala beste historio bada. Baina guanteak, txisterak, joko garbiendako zesta punta, remonte, xare gere bai, jatorria dute guante txikien honetan. Gaur egungo, pasakan aritzeko pilotak dira oialezkoak. Badago barnean oialak eta ematen duzu forma, pelotak ez dute soinurik, ez dute bote handia egiten. Eta hori nundikan etortzen da, lehenodikan, lehen errandudan bezala, pelotak egiten ziren ere bai oialarekin. Eta pasaka bezala, buruz buru aritzeko, tenis tankeroko. Bi beste bien kontrazera ari dira. Bat atzetik bestia xarea zaintzen duena. Orduan behar da pilota alde batetik besterati hori. Joko bezala oso zaila da. Eta eskolagua jadanik 800, 900 grama pisatzen du. Besoa azkarra behar da. Pilotak beste 200 eta 100 gramakoa da. Orduan indarrak zera aniz garantzitsua du zera joko hortan.
zailtasuna da hartua, judiatzeko. Judia bat erraten duena batzutan ez dugu siriste egitean guantean eta hori noiz behinka hartua eta hori da zailena judiatzeko eta hori tantoa egiten dute. Joko hau, indarra eta esperientzia guzten zera jokolariek horiek dira hoberenak. Askotan gertatzen dena, gaztiak indarra badu, baina esperientzia eskaz. Aldiz heldua den zera jokolari bat, esperientzia badu, baina askotan zera indarrak pixkat zera txikitzen ari zaizkie eta orduan joko bezala zaila da. Itxasoaren zabelean bizi nahiko nuke. Plazer egiten du olako joko bat ikustea bizi dela eta konparatzen aldugu menturaz hori euskarari. Ikusten duzu joko bat ola iparraldean nahiko jokolari guti, baina gazteak badira, zaharrak badira, arrazoak badira joko horren biziarazteko, eta nonbaitan gure hizkuntza bezala da. Bai, biztan da. Pilota da Euskal Herriko tradizio bat, kulturan sartua dena denok badakigu eta pasaka badu bere partea ere hortan. Eta jaten duen bezala hastian berezia da ere, bada giro berezi bat, ez gira hainitz hortan ari, eta orduan da pixkat gu aiga mantentzen gauza bat, hor dela, ez dela goaldean bezan ikusten zularik ezkerparetetan eta frontoietan, jende hola, ez da hola pasaka, da giro txiki bat, hori mantentzea, nik uste ematen du giro berezi bat pasakari eta giro euskalduna. Txorak eritaz diskutitzen, bakoitza bere rolloan sartuta dago barruraino. Ez balimada laguntzailerik, ez balimada jendeik, ez balimada neure, arriskuan da, pilota iparraldean arriskuan da. Gero, gaurko egunean, bat dira laguntzaileak, lanean nahi direnak, egunero, haien klubetan, haien batasunetan, haien ligan, eta indar hori egina balimada, normalki ez da arriskurik. Gazteak segitzen balima badute, ez da arriskurik izanen nire gustuko. Gero, beti bada arriskoa, behar da buru gibelean edo buru barnean atxiki badiela arrisku bat. Eta gian, jendeak badaki hori eta indar bat eginen dugu, eta arrisku hori desagertzeko. Arriskoa desagertzeko beti hor dago, baina azkenean zeinek hartzen dute erabakia kultura bat, kirol bat, joko bat desagertu arazteko pertsonek eta pertsonek hartzen dute. Eta hori da lehen errandudan bezala, guk ez badugu konturatzen, hau da gure kultura, hau da gure oinarri bat. Eta ez badugu aski baloratzen hemen dugun gauzak, eta beti pentsatzen baldin badugu kanpoko gauzak hobeto dira, azkenean gizarteen eskuetan dago dena.